altzen ekiten programaziorik gabeko programa duen Tolosako inauteriak, 70. hamarkadan, eta Tolosako ekinbide etxearen eskutik, Antxon Elosegiren zuzendaritzapean, gaur egun ezagutzen dugun egitaragoa moldatu eta ezarri zutela. Para mí es sentimiento el carnaval, o sea que si realmente la música es lo que es el arte que más llega a la persona, no cabe la menor duda que ese es el hilo conductor del sentimiento y el recordar que eso es Carnaval de Tolosa. Horrela, aurreko igandeko inauterietako txistulari eta musika banden kontzertua, ostegun gizeneko egunaren bilakaera, danborra da, eta beste hainbat ekintza finkaturik gelditu ziren. Aurtengoan, tamalez, Antxon gurekin izango ez dugunez, oroitzapen eta aipamen berezia egiteko probestu nahi nuke. Mila esker, Antxon, eta egon lasai. Zuk irakatsitakoak kontutan izango ditugu eta. Ez dadila inauterietan musika, festa eta parranda falta. Egun handira arte, adiskide.